Iñaki Ostolaza naiz. Zumaiako alkatea, Eusko Alkartasuna eta EH Bilduko kidea. Gaztetatik herrigintzan lanean ibili izandakoa. 2007an udalgintzara pausoa eman nun Eusko Alkartasunaren eskutik. 2010etik aurrea indarmetaketaren ondorioz EH Bilduren barruan nabil lanean. Hasieran nire buruari ipinitako helburuak aurrea eramatea daukadalako. Euskal Herria independente bat eta justizi soziala. Zure laguntza behar dugu helburu hoiek aurrera eramateko. Batu zaitez, bilkide egin.